esperantzari. Gabon onak izateko ikusi behar da beti ere kolpez kolpe. Beti ere kolpez kolpe telebistan, sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Humore azidoarekin, barreak beti dituzu gurekin. Barreak beti gurekin, telebistan, sare sozial guztitan. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Hementxe izango gaituzu, 11 piztu orain badakizu. Hori orain badakizu, asteazkenak ondo gorde egizuz. Kolpez kolpe, kolpez kolpe, kolpez kolpe. Gabonak ondo igaro, Gabonak ondo igaro, urte berria ondo hasita oparo. Ondo hasita oparo, hemen gaude, hemen gaude, hemen gaude. Kolpez kolpe, hemen gaude. Kolpez kolpe, beti gaude. Xabi Unzue bezine badiak hastiak. Erigorak ere, lelopean kanpaina zoiko eta urgentziazkoa izan zen. Zeruen ikuen. Kultura eta kirol munduko lagunen babesak laude eta udaren. Baina erreskuratu. Helburu argia da. Aurtengoa izan dadila, lehenengo bultzada bat da. Gero beste eragile eta erakunde batzuk ere inplikatu eta proiektu abi eta berriekin egitasmo berriak ere sor daitezke. San Martin de Us eta Usuen udaberrirako barneko diren kimu berriak ditugu horren adibide. Ekintza estensiboa sustatzea, ganadua izan dadin, bertuitu, toda bildutako dirua. Hien kasuan lau bildo bildutiko dira. Batekin bide berri bat herriaren ibailuen sarbidea errazteko eta robos destalak da. Euskal Herriko hainbat zokotan egun berezia gaurkoa, zergatik San Tomasak ospatzen direlako. Gu geu, kolpez kolpekoak, hemen gaude, Bilboko San Tomasetan. Eta zer egingo dugu ba, kale galdeketa batzuk. Ea zer esaten diguten? Lehenengo aldiz da etortze zariena San Tomasetara? Nirea ez, ni askotan etorri naiz ja Santo Tomasera. Ni askotan etorri naiz, baina arratsaldean. Lehenengo aldia goizez etortzen naizenean. Etortzara San Tomasetara, ona Bilbora? Bai, askotan. Eta beste lekuren batera?
Gernikera, azkenengo urriko astelenetan bere joan gara Gernikera bai. Eta zer da San Tomasetik gehien gustetan datzune? Ambientea, gero postu asko dauz danetarik ikusteko, eta, bueno, hemen lotuten dan ambiente guztia. Noiz etortzera zu Santo Tomasetara? Bai, urtero etortzen gara. Eta zer da eitzen dozun egitaraue? Bueno, beti etortzen gara normalean goiz-goizean, askotan etortzen arni gurasoekin, eta bamaten dugu mendik postetatik ibilalditzoa, barazkiak edo pastelak, gaztak eta bar erosteko, gero taloa jan eta gurasoak alde egiten dutenean lagunekin gelditzen naz. Lagunekin zetan? Bazkaltzen dugu normalean eta gero ja gelditzen gara pixkat, farran edo bertsolariak ikusten eta bar, Parran. Bai, no? Da San Tomasetik gehien gustetan datzune? Ambientea, gero postu asko dauz danetarik ikusteko, eta, bueno, hemen lotuten dan ambiente guztia. Zenbat aldiz etorri zera zu Santo Tomasetara? Ezin dut kontau, baina bizitza osoan ikuste dut. Bai, txikitatik, ni berangoko banaz, txikitatik etortzen ginen, eta orain Bilbon egonaz bizitzen ia 20 urte, eta orain ez naz Bilbon bizitzen, hemen Alboan, Gallartan, baina etortzen az goiz-goizetik, además, 9:00 ja talo batekin. Zer da San Tomasetatik gehien gustetan datzune? Bueno, dauen giro politxe, ezta? Eta ikustia jentea biltzen dela hemen, bai asoka dauelako, eta gero, hainbat gauza eskaintzen dira. Bilboko konparsek ere antolatutako ekimena da, eta herrikoia, izakera herrikoidekon jaia dalako guztetan jata. Giroa eta noski sagardoa. Sagardoa eta giroa ere. Zagardoa, orduen zagardoa haue askotan eraten dozu ezuek, ezta? Bueno, gehien bat azoketan eta. Orduen badakizu zelan jarri bizuen basoan zagarda hauei, hein itxurak, kamarari, zelan da? Zelan da? Botatzeko dinozu? Karo, zelan botaten da? Egia esan da botatzearen az dugu oso ondo egiten, Igual pare bat trago gainen. Lurra, bituran... Bezez, enfokau. Botei ardi, kanpora junda, baina behintzet, barrura etordana gozo gonda, ez? Egin duguna da partekatu abur bat lurrarekin, ez? Azkenean natura bebai zagardoa dan behar du, ez? Claro, zelan, ez que ez date bururatu niri hori. Zagarda hue dango duzula esan dozu. Zelan botaten da zagarda hue? Zagardoa, eskantzia egiten da, ez dakit. Trampa egiten dugu guk eta tapoi berezi hartzen dugu, baina eskantzia egiten da. A ber, erakutzi kamerari. Horrela, ez dakit. Eta egun honetan edarik onena zein izango zen? Niretzat txakolina, beste batzu igual sagardoa aukeratuko dute, baina niretzat Bizkaiko txakolina. Zein da zeure gaurko egunerako plana? Beitu goizien amaga hemendik azokatik bueltatxu bat emon, albadogu orain sagardoa edan eta talotxueian, gero txanda daukat, konpartxan, eta bueno, ja arratsalderako lasaiago etxera. Bueno, urte batzutan jo dugu, zeinek akordoia bejoten dut, edo beste batzutan, gaur bezala, gozaldu, eta gero pote batzuk hartu, postuak ikusi, eta bazkaldu, eta egun pasa, egun librea. Bueltatzu bete motea, eta gero auskaloa autobus hartzen badugun edo, esen gerre badagoen ez, ikusko dugu zera bueltatuko garen etxera, amendik ondo pasatea eguna. Eta bazkaltzeko, edateko? Hartu dugu ja talotxu bet txorizoagaz eta zagardo botile bat, gero berandu hau ikuskogu, harina hartu dugu zen gero betetu iten da dana, eta ez dugu denbora hartuteko. Zer dau, beto talo txorizoagaz edo irugiarragaz? Ni txorizoa betiko lez. Bestien noiz probazu? Bai, Dolostiagaz baita, danetari probadot. Beti txorizo. Bai, txorizoa. Eta badakizu talo bat eitzen? Baita. Zeran eitzen da? Urina, ure eta gatza. Ostras! Bueltatzuk, emon? Etziren askotan itzuzu? Ez, asko ez, badeko gu egiteko, bai ez dugu egiten, asko ez. Umiegaz, barriro egiten badugun, edo? Egia esan ez dugu ezer jan ondino, baina taloa gustora jango dugu. Bai, talo bat, txistorragaz edo dolostarekin. Eta zuek mutile bakizue taloa eitzen? Bai. Zeran eitzen? Eskuaz. Oso ondo! Ze ingrediente. Taloa, harto urune, importantie da labako hartoa izatea, hartoa tostauta egotea, eta gero nahazten da uragaz eta gatxagaz. Askotan egin dozu zuen? Ni gutxitan, duela gutxi egin genuen guk euskaltegiko ikasleak gara eta euskaltegian egin genuen bere
Be, laguntzagaz. Bai, ni aspaldi azokan. Zara, top, talo gile onena. Ez, top ez, baina aspaldi azokan egin dut lan eta badakit zelan egiten diren, bai. Bizkaiko topa dekogu hemen, ez da? Esan daiteke, bai. Bazkaldu zer bazkaltze dutzu, taloa, ez da? Taloa gozaltzeko, gaur ez dakigu, igual indabak dauz gaur, bizuik egin du, bueno, hori, 5.000 pertsonako indabak prestatzen ari dira, sukaldariak, edo bestela baldezarreko taberna batetan, zeo zer bazkalduko dugu, baina taloak ja gozarian pare bat hartu dugu. Eta badakizu zelan egiten dan talo bat? Bai, ze ni baserrikoan az, orduan egiten geroen txikitatik, harto, zelan da harina euskeraz? Bai, baina txakin hartoa, da tostaute dago. Eta bakarik hori gatza eta ura eta gero masa ondo egin, ze gero ez oso lodiak egoteko, ze ondo egiteko, ze bestela ez da oso ondo egiten, orduan kiskurtasun pixka bat behar du, baina txorizoa hartzerakoan zapurtzeko. Azken galderie, zein da hobiagoa, Bilboko San Tomasak edo Donostiko San Tomasak? Baina horrek ez du erantzunik behar. Bilbokoa, beti. Capital de la galaxia, claro. Bale, eskerrik asko. Zuei. Amengo, Bilboko Santo Tomasak. Hau da trampa. Bilbokoak gara, ez dakit ezberdinak. Publika independiente. Ambiente gehiago dakogu Bilbon. Bai. Betizari hobiauak, ez da? Ez, hobiau ez, ezberdinak. Nik ez dakit noiz egon elkarrizketatu egaz, edo ez, alan dabe, esaztezu Gernikera junde zauzela, Gernikeko urriko azken astelenera. Zer da hobeto, hau edo urriko? Herrikoia da Gernikakoa, ez da bardine, Bilbon jende gehiago etorten da igual, ez dakit, ez? Gernikekoa bere guztate, ami Bizkaikoa biak gustateiak da. Bizkaikoa dalako, Gipuzkokoa izango baza. Donostirez naz joan, ez da ze joan berez. Vale, eskerrik asko. Ez da usaitzi, zeuri. Baitu Donostinez naz inoz egon. Ui... Bai, Juan Marko, na. Nongoa zara zu? Urdulizen bizi naiz orain. Hori zengo da orduan. Bai. Claro, Bizkaitarra izanik, Bizkaira etortzen gara, bai. Zer da gehien gustatzen jatzune San Tomasetatik? Giroa, asko, bai. Pena ematen dit, ze txikitan, bazegoen, baserritar giro politagoa, esango nuke, agian aberekin eta gehiago. Baina, gustuko dudana, egia esan, ez dakit. Egun polita da, beraz, ez nuke jakingo gauza bat esan bakarrik. Ni Donostin ez naiz sekula egon. Baita ni ere ez. Ez da ni ere ez. Bueno, esan behintzet Donosti izateko. Nik uste dut Bilbokoa Berdin. Hobea dala, seguro. Ni alegintzen nabil Donostiko non ortopaten, baina ez tot hartu. Bueno, eskerrik asko mutile. Zueri. Oroar kontent zanen dugu valorazioa egiteko tenorea, baina jasotzen ari garen lehenengo impresioa handik eta mendi da jendea gustora gelditu zela, bai partartzaileek, antolakuntzan ere oroar nahiko kontent gelditu garela esan genezake. Tengo finalisten argazkia diferentea izan dela. 3 emakumezko egon direlako, 3 ailegatu dira finalerako, baina txapelketa osoan beste batzuk ere nabarmendu dira, eta nik uste hori badela, gertatzen ari den aldaketa baten isla. Gaur egun dugun Euskal Herria ez da orain 5 urtekoa. Gauza batzuk gertatu dira tartean, batzuk munta handikoak, eta orduan horren ondorio logikoa da gaitegian isla izan.
Emakumezkoen euskal selekzioak astearte honetan Mendizorrotzan hartu dut zilekoa. Urtebete eta erdi baino gehiago pasada euskal selekzioak jokatu zuen azken partidatik, 2021ko apiriletik hain zuzen ere. Etxekoek garaipena lortu dute izan ere, hasieratik nagusi izan da euskal selekzioa. 51. minutuan heldu da lehenengo gola. Nerea Izagirrek gola sartu du barrutik. 70. minutuan berriz Amaiur Sarriegik sartu du bigarrena. Eta partida erabakita zegoenean bigarren gol horrekin, 3. llegatu da 84. minutuan, Anemirenek baliatu du 3. gola. Txile partida orekatuz joan da apurka batik bat bigarren zatian. Hala ere ezin izan du aurkariaren atea zeharkatu. Euskal selekzioaren jokalariek balioan jarri dute lortutako garaipena. Urtean behin, elkartzen diren arren, maila oso ona dagoela erakutsi dute. Egun bat entrenatu dugu eta egia da oso ondo jokatu dugula, demostratu dugu hemen gaudela eta horrela segituko dugu. Oso ondo gaude, denak ezagutzen gea eta hori azkenean zelaian ikusten da. Azkenean txikitatik izan dudan ametsa da eta emaitza honekin asko zobeto. Irabazi dugu 3 eta jendea etorri da eta oso polita izan da dana. Horrekin batera azpimarratu dute Txileko selekzioaren aurka jokatzea ez dela erraza izan eta oso talde gogorra dela. Aukerak izan ditugula, 3 gol sartu dira eta egia esan, gustora, ez da, azkenean bere gogorra dira, txiletarrak ondo konpetitzen dute, baina gustora, ez da, lan egin eta gustora. Aipatzekoa da, partida honetan estreinatu dela hautatzaile berria Juanjo Arregi. Urnietan jaio zen eta zenbait euskal talde zuzendu ditu, Reala eta Urnieta besteak beste. Gainera, beste mailako euskal selekzioko taldeak ere zuzendu ditu. Hala ere, partida ostean iragarri du ez duela hautatzaile karguan jarraituko. La gente joven viene muy bien preparada. Y entonces hay que dar paso. Beraz, jokalariek eta entrenatzaileak berak agerian utzi dute taldean dagoen profesionaltasuna. Udalak Euskaren nazioarteko eguna ospatu nahi du. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkai Irratia, zorionak Bilbao Hiria eta Hamaika telebistari ere zorionak. Mila esker. Euskera normalizatzeko eta euskal kulturaren sustapenerako Bilboko herritar guztien artean egindako ekarpenagat. Oroigarri moduan Dario Urzaiek egindako grabatu bana jasoko duzue. Grabatu honek hain gurea den Zirimiria islatzen du. Zirimiria Bilboko kaleetan, euskera zirimiri ezelakoa izan behar da. Bilboko kalean guztiz behar ditu. Eurize da. Eurize da. Hemen ikusten dozu esarize, superpolitze zirimirize da, bale? Gure esaria. Bilboko zirimirize, bitzu, beze zurbildu, eske ikusi mira urbiletik. Papel simple bat emoten dugu, baina ez sopolita. Nik ikutzen dut eta emoten dugu, ez dakit, eske Nikolako, bai, zirimirize ikutzen nauela. Bai, gustitzen hau. Ui? Kolpez kolpen gaude, nola nabaritzen dan, hortxe. Zabat aitortu behar dotzuet. Eski super urdurina ozenaz, super fan, naro aiturrina. Niri piloa guztetate. Eta nabilitzaroten, ze, klaro, eski danak naditzi ez gauzak aldetu inakitan naroari, eta dauz Bizkaia Irratigaz, Bilbo Hiriagaz, eta ni hemen, itxaroten, eta nau, ez dakizu esan. No, hemen nau, neure idolagaz, nire jainkosagaz, naroa, ez dakit, eski barkatu, super urdurin nau. Eski lehen kamarari aitortutzat, eski nitretzeko dana zara naroa. Ez dakit, ezai guzumez ez zer sentitzen dozun zuk sari hau jasotzerakoan. Ieko neska honek nauka onaino nauka. Jakin ezazuen, ni naizela, bere fan handiena. Zer suposatzen duen, zuentzako dela. Neskak, zuek horratzean zaudeten horrek lana egiten duzuen guzti gintzat, zuentzat, hor grabatzen aizen horrentzat,
Zuentza dela sari hau. Eskorte hau ataraz, eske naro, aiturrek esan deu sarize niretzako dala. Ez, baina benetan, sarize ondo da, ilusioa aportetan dugu guk amaikara, baina eskatu beste sari mota bat, zer nahiko zendun, beste sari mota bat, zirimirize politze da, Ikusi dugu lehen, politze dela, baina beste sari mota bat? Hombre, tesak eskatuko luke Satisfyer bat, Mirenek eskatuko luke Kariben opor batzuk, ekiz eskatuko zenuk, ezuk? Ez dakiz zerreta, zuk, Jenny? Nik? Bai. Ba, holan, zuri atrapastazo. Baina, zuga safari bat? Bale, nerekin afari bat. Bilboko udalak afari bat, ordainduko dozku. Gaur pasta batzuk eta txokolate bat eman digu, ojo. Ze gozo, ez dugu proba, baina gozo egon di. Hau da, berriro ni. Ez que, klaro, ez dut kontaba, ja. Inak erien bitzat elkarrizketi, Eta, ez que, berak ordaintzen dozte, ez dakit. Zerin bikotan, ez dakit zezan, ez dakit, ez que, itxura honak eukibider dotaz. Itxura honak. Karo, nire nagusi da. Ez que... Hone gauza niri bakarri pastatez. Mentze gauz, amaikako nagusizegaz, Iñakigaz, barkatu kostazu Iñaki, baina eske urturi nauz, karo, zu niri nagusizara eta ordaindun biztazu eta holako elkarrizketak eitzie, urduritasuna motezte, bale? Baina, bueno, Iñaki, zuretzako sari hau, zer izen da? Musu bat bezala. Baina musuaz gain bestelako gauzak ere nahi zaititugu. Adibidez? Bakizu, maitasun guztiak diruarekin nahasten dira, eta guk dirua behar izaten du. Tamalez, bizigaren gizarte hontan dirue garrantzitsu da, orduan diruzko saritxu be ondo egongo zan. Bueno, aitortzak ondo daude, baina bestelakoak ez du aukera galdu behar, gu behar ditugunak ere eskatzeko. Mesedez, Bilboko ikusle guztizek, bazkidetu amaikara, eta horretaz gain Bilbo, mesedez, diru apurtzu bet. Ilusioa badekogu, baina dirue bierdako. Gaur egun danetrako bierda dirue. Eta, ia maieran, bazkaldu nahi dut, eta holako gauzak. I'll settle down inside his house and can go out. The wall is shaking in my room. I'll let you know more about you.
Ai, ama, hemen ere badago estaldura? Deitu egingo dit eta astuna baino astunagoa da. Ean ez dagoen? Ene! Orain Euskaltelen estaldura txoko guztietara iristen da. Gainera mugikor tarifa guztiek 5G eta dei mugagabeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Ines Osinaga, itxasoa da bide bakarra. Bakarkako bere lehen lana den arren ez dator bakarrik. Ines Osinaga, itxasoa da bide bakarra, elkarren eskutik.